argitaratu zuen, aurkeztu zuen, eta hizkuntza eskubideen egoera Euskal Herrian 2005 txostena zen, eta txosten horretan zioen, euskara normalizatzeko gakoa lan munduan dagoela. Behatokiaren ustez, euskara ez da normalizatuko lan mundu euskaldutzen ez den bitartean. Enpresa batzuetan euskara planak abiatu garen, maiz eskolako euskaldunetakoa lanak erradutzen duela ohartarazten du txosten horretan. Nik gaur, 3 zatita manatuko du nire hitzaldi hau, hasieran nire egoeraren nire begirara aurkeztuko dizuet, ondoren aurrera begira ikusten ditudan 3 erronka garrantzitsuenak azalduko dizkizuet, eta 3. zatia nire proposamena, nondik jo daiteke. Landareari lurrak bizindarra ematen dio bezalaxe, hiztunek ematen diote bizindarra hizkuntzari. Lurra nolakoa, halakoa izan hori da landarea, indartsuagoa edo ahulagoa. Hiztunek ere eragin betea dute hizkuntzen indarra gaulezian. Hiztunak dira hizkuntzen funtsezko bizigaia. Landarea lurrean sustraituta bizi diten bezalaxe, hizkuntzak hiztunetan bizigaia dira. Irudika dezagun euskara landare bat dugula eta lorontzi batean dagoela. Lorontzi horrek, orain dela 30 urte baino lur gehiago dauka. Baina landarea ez da azten, landarea ez da indartzen, lur horrek ez dio bizindarrik ematen. Gainera, irudipena dugu, osto batzuk ere horrein egin zaizkiola, gune euskaldunenetan, euskararen arnasunetan, kalerak antzeman dira azken mapa soziolinguistikoetan, horixe dugu gaur egun euskarak duen egoera. Azken 30 urteotan hiztun asko irabazi ditu, baina hiztun horiek ez dute bizindarrik ematen. Zer gertatzen ari? Euskara landareak lur gehiago dauka, baina zer gertatzen da? Lorontzi hortan beste 2 landare baino zuaitz daudela, alegia gaztelania eta frantsesa. 2 landare hauek sustraituz eta indartsua dituzte eta euskara dauka lur horretatik elikatzen dira. 2 landare horiek euskarari funtsezkoa duten elikagaiak kentzen dute, hiztunak kentzen dizkiote. Beraz, naiz eta euskarak azken 30 urte eta 130 lur gehiago izan, naiz eta elikatzeko 130 aukera gehiago izan, lur hori elikagai potentziala du, baina ez benetakoa. Euskara elikatu dezake lur berri horrek, hiztun berri horiek ez dute euskara elikatzen. Lorontzi berean dauden erderak elikatzen dituzte. Hiztun horiek horregatik moldatzen dira hobeto erdaraz, indarra erderari eman diotera. Euskaren hiztun potentziala dira, baina ez funtzional. Eta hemendik beste galdera bat sortzen da. Nolako behar dute hiztunek hizkuntza bati bizindarra emateko? Ze hiztun mota behar du hizkuntza batek gero eta indartsuago egoteko? Nolakoa behar du hizkuntza baten hiztun naturalak edo naturalak? Nire ustez 2 ezaugarri bete behar ditu hiztun klase horiek. Batetik gaitasunarekin lotutakoa, ezagutzarekin lotutakoa, alegia hizkuntza horretan komunikatzeko gaitasuna beste edozein hizkuntzatan baino handiago izatea, hizkuntza hori erabiltzeko beste edozein hizkuntza erabiltzeko baino erraztasun handiago izatea, eta ezaugarri batekin lagundu bat daiteke hizkuntza hortan pentsatzea. Eta bigarren ezaugarria erabilera da, hiztun aktiboa izatea. Hizkuntza hori erabiltzeko aukera duen komunikazio harreman guztietan hizkuntza hori aukeratzea. Hizkuntza horretan bizitzea, ditzateke ezaugarri. Tolosako Juanenazio Artxuaga antropologoa, oantxe ekainaren hasieran, zuzeu agerkari digitalean argitaratzen duen artikulu batetan, gutxi gara hontaz hitz egiten du. Artikulua dio euskarak mendez mende iraundu edo poliki-poliki hiltzen joan da. Eta bertan dio, bada zerbait beraz, hizkuntzaren batasuna, euskarazko irakaskuntza, euskarazko komunikabideak eta euskararentzako lege babesa baino indartsua horik. Euskaldun elebakarra. Izan ere, zenbat iraundu euskarak bere etengabeko atzerakadan
elebakarren oxigeno amaitu zaionean, mende bat, mende terdi, 2 mende, 20 urte inguru izango dira, azken elebakar apurrei lurra eman geniela. Eta honezkero hasi gara erabilpen mailan sintomak kezkagarria sumatzen han eta hemen. Elebidun eta eleanitzen garai honetan, hautazko elebakar funtzionala sortu behar da. Euskaltzalea, gaztelera frantsesa ingelesa hitz egin arren, euskara besteen gainetik hautuz eta ohartuki hobetziko duena, bere bizitzaren egoera guztietan. Hizkuntzek hiztunengan eragina daukaten bezala, hizkuntzek eragina daukaten bezala, hizkuntzek ere hiztunengan badaukate eragin handia. Alegia egiten duguna gara, eta ogi bidez, ogia egiten badugu okinak izango gara, eta lapurtzen badugu lapurrak, alegia. Inglaterran, Londresen bizi baldin bagara, jaiotakoa bagara, eta beste hizkuntza batzu, jakinarren, frantsesa, jakinarren, edo euskera, zergatik ez, egunerokoan ingelesez bizi baldin bagara, ingelesak izango gara. Eta Bilbon jaioaren, Bilbon jaio, eta Bilbon bizi baldin bagara, eta nahiz eta beste hizkuntza batzu, ingelesa, frantsesa eta euskera jakin, baina egunerokoan gaztelaniaz bizi bagara, izango geha, gaur egun, egungo hiztun berri asko, euskararen balio funtzionala, baino balio simbolikoa baliatzen dira. Alegia, euskarak gertutasuna, gutartasuna ematen du, labera ematen du, eta hortan gelditzen da pixka bat, egiten duten erabilera. Bueno, orain, nolakoak dira, euskarak irabazi dituen hiztun hauek. Batetik Euskal Autonomia Erkidegoan bizi dira. Kopuruz hiztun berri gehienak, EAen ugaritu dira, eta hori ez da kasualitatea. Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan garatu diren hizkuntza politikak euskaren aurkakoak. Izan baitira, hizkuntza politika kaltegarri egin ondorioz, ez da kasualitatea Ipar Euskal Herrian euskara oraindik ofizialez izatea. Frantziako gobernuak Europako hizkuntza gutxituen ituna ere oraindik onartu gabe dauka. Eta Nafarroaren euskara ere ez da ofiziala Nafarren 80%-rentzat. 6.000 Nafarrentzat euskara ez da ofiziala. Nafarroan euskarak eremu euskaldunean bakarrik izara ofiziala, eta bertan 3.000 Nafar besterik ez dira bizi. Jakin duzue, Nafarroako foru legearen hobekuntza edo estatutua adostu zutenean Nafarroko parlamentuan, Madrilera eraman aurretik, adostu zuten euskara ofiziala izatea Nafarroa osoa, baina Madrilera joan zenean testu hori, kimatu zuten, eta bueltan etorri zenean Nafarroa bakarrik, euskara bakarrik ofiziala gelditu zen eremu euskaldunean. Bueno, beste bigarren ezaugarri bat gazteak dira, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan 20 urtetik beherakoen artean 170 baino gehiago euskaldunak, duela 30 urte, ez ziren 120 iristen. Hirugarren ezaugarria, euskara etxetik kanpo ikasi dute, batez ere eskolan, zalantzarik gabe, euskarazko irakaskuntza izan da, azken 50 urteotako tresnari garrantzitsuena, euskararen berreskurapena tresnari garrantzitsuena, eta azken 30 urteetan euskarak 300.000 hiztun irabazi ditu, eta horietatik guztietatik eskolak 200.000 lortu ditu, eta gainontzeko 2.000 duen euskaldutzatik ditu egin. Eskolak, gazteen artean, euskararen ezagutzaren universalizazioa ekarri du, baino hiztunen ekarri erabileraren zabaldu du. Laugarren ezaugarria lehen hizkuntza gaztelania dute, gazte hauek. Euskaraz baino gaztasun handia dute gaztelania ez egiteko, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 30 urtetik berako gazte euskaldunik dagokienez, 10-tik 6 bigarren hizkuntza euskara dute. Euskaldun osoen lehenengo belaunaldia osatzen dute. Euskaraz irakurtzen eta idazten duten lehenengo belaunaldikoak dira. Euskarazko eskola etorri arte, euskaldunen aurreko belaunaldiek ahoz ahoko katean ikasten zuten gure hizkuntza, baina ez ziren gai euskaraz irakurtzeko eta idazteko. Ahoz ahoko transmisioa ematen da euskara
erakundetu gabe zegoelako, botere egituetatik kanpo zegoelako eta transmisiorako kanal bakarra zuelako, oso bako. Euskarazko eskolak hau idatzizko gaitasun betea duen lehendabiziko hiztun osoen belaunaldiak eman ditu azken 50 urteotan, alegia euskararen historia beste mugarri bat, jarri euskarazko eskola. Udalerri handietan bizi dira. Euskara bigarren hizkuntza duten euskaldunen erdia, Euskal Autonomia Erkidegoko 6 udalerri handienetan bizi dira. Bilbo, Gasteiz, Donostia, Getxo, Irun eta Barakaldo. 4 euskaldunetatik 3 baino gehiago euskaldun berriak dira, Barakaldon eta Gasteizen, eta erdia baino gehiago Bilbon, Getxo eta Irun. Donostia euskaldunen 42% dira hiztun berri. Udalerri euskaldunetan, erdaldunetan bizi dira. Udalerri erdaldunetan bizi dira. Euskal Herriko biztanle osoaren 170 inguru ezagutzen 25% txikiagoa den eremuan bizi da. Erabilera 3%koa da eremu horretan. Eta ez dira hiztun aktibo. Euskara ikastea ez da beraien erabaki izan, beraien gurasoen erabaki izan da. Euskara matematika edo ingelesa ikasi duten bezala ikasi dute, eta euskara erabiltzea ez daukate lehentasun. Ez daukate euskara erabiltzeko komunikaziorako erraztasunik ez daukate euskaraz, eta berentzat zailtasun bat da euskaraz egitea. Euskaraz, hori gaztelaniaz hobeto komunikatzen dira. Hala ez dute euskara borrotatzen, garrantzitsua da, eta euskara erabili egiten dute, baino noiz erabiltzen dute beste erremediorik ez daukate. Jon Emilien Hernández antropologoak, gurekin izango denak, gu gazteo izeneko ikerketa bat zuzendu du, eta justu hiloren hasieran eman da ikerketa horren berri. Eta ikerketa horretatik 3 ondorio ekarri behizkizunet. Bata gazteak euskara modu positiboan ikusten dute. Ez daukate kontrako diskurso euskara. Ikerketa horretan ateratzen da bigarren ondorioa da, euskara eta gaztelania nahastea da normal hitz egitea. Gaztea gotza. Euskara eta gaztelania nahastea. Badauzkagu, esate baterako, ETB-en guta-gutarrak saioa, horre badaude, horako gazte eredua, eredu direna, honena, euskara eta gaztelania nahastea. Esate baterako, badago beste eredu bat euskari gaztean, Jon Bertzon, goizetan aritzen den esatain bat. Hirugarren ondorioa, ikerketa honetakoa da, zuri direla, alegia, iragan eta egora soziolinguistikoen arteko zuri dira. Lehen, bi kategoria oso definitua zeuden, erdaldunak eta euskaldunak, baina orain, sortu dira, beste erdiko kategoria bat, lausoagoa, eta gazte hauek eskatzen dute, edo gazte hauek bilaketik kategoria horretan jokatzen dira. Hauek dira, gutxi gora bera, ezaugarriak hiztun berri hori. Oain, pixka bat, aurrera begirako erronkekin, hasiko. Lehendabiziko erronka, askotan ipatua, erabilerarena da, azken 5 urteotan, erabilera bere horretan dago, mutu gabe, egiko amigiko biduan, eta horixe aipatzen da, konfirmazioetan, nik erabilera baino esango duke hiztun potentzialak, hiztun funtzional bihurtzea litzatekeela lehendabiziko erronka. Gazte hauek, hiztun potentzial dira, gazte hauek, hiztun funtzional bihurtzea. Elebidun gazten artean, euskara gehiago ez erabiltzeko arrazoi nagusiak 3 dira. Lehen hizkuntza aldera izatea, euskaraz jarduteko erraztasun gurriago izatea, eta gehienak gune erdaldunetan bizitzea. Ingurune erdaldunetan euskara eskolan ikasten duten gazte asko, euskara eskola barruan bakarrik entzuten dut. Euskararekin duten lotura batak eskola da. Gazte hauek gainera, gehienak lehenengo euskaldunak dira, beraien familietan, eta eskolako hizkuntza bakarrik daukate,
euskera eta hortik kanpoko beste inongoa ez. Oain kontatuko dizu edan hau, benetan gertatu zen, Bilbo gertatu zen, Bilbo kale batetik, aita araba, elkarrekin euskeraz egiten zituazten, eta alako batean beste neska atila bat, igaro zen ondotik, eta neskaarek seguro euskerak eskola haitzen zuen eta eskolako irakasleen. Horrez galetu zion aita horri, zergatik hitz egiten diozu euskeraz, eskola bezpaldin dago. Alegia pentsatu zuen irakaslea zela aita hori. Eta benetan, hau Bilbon gertatutakoa da. Orain Eurokopakin bueltaka gaudenez, adibide bat jarriko izuen, futbol eskolan ikasitakoarekin bakarrik ikasia daiteke futbolean, alegia joko zelaian, futbol zelaian ibili gabe, jokatu gabe, futbolean ibili gabe ikasi daiteke futbolean pixka gutxi gora bera hori gertatzen da euskerarekin gune erradunenetan. Ez daukate joko zelairik, ez daukate iztun komunitaterik euskeraz aritzeko, eta azkenean futbolean eginez ikasten da bezala eta beste ereduak hartuz hizkuntza berdin. Komunikazioa gizataleko elkarrekintza da eta erabiliz ikasten da nola erabili. Lazko txiki bertsolariari ere galdetu zioten, hoxendiak zein behar da euskera salbatzeko. Euskara salbatzeko zein doiago ba, zein erabili. Bueno, bigarrengo erronka transmisioa dugu, nire ustez. Euskara etxean jaso duten euskaldunen kopurua, lehen erabileraren esan dizuet, 15 urtean ez dela moitu, azken 20 urtean, euskara etxean jaso duten euskaldunen kopurua ez da moitu. Gainera, datos soziolinguistikoek ere ez dute alaitasunerako aukerarik ematen, orain 20 urte, Euskal Autonomia Erkidegoko euskaldunen 173 etxe guztiz euskaldunetan bizi ziren eta 20 urte geroago 140 jaitsi kopuru hori. Alegia etxe mistoetan bizi diren biztanleen kopurua hazi egin da eta beraz etxean euskaraz aritzeko aukerak moztu egin dira. Hizkuntza soziologiaren jakintza arloan luze zabal onartua da orduntako hizkuntza ikaberritzeko oinarrizko ekinbidea dugula belauneko jarraipena segurtatzea lehendabizi eta indartzea duen. Lehen hizkuntza erdara duten euskaldunek ondorengo urteetan etxeko hizkuntza transmisioa nola jokatuko duten funtsezko izango da euskararen bizi berritzean aurrera egiteko. Euskal Autonomia Erkidegoan, adin talde guztietako euskaldunen artean, gehienak euskara lehen hizkuntza izatetik, gaur egun, 40 urtetik berako euskaldun gehiena, 155 lehen hizkuntza gaztelania dutenak izatea pasatu dira. Alegia, gaur egun, guraso izateko garaian dauden, sasoian dauden, euskaldun erdia baino gehiago lehen hizkuntza gaztelaniak dute. Eta klabe hori da ondorengo zer egingo dute euskaldun horiek euskararekin nola transmituko dute eta hori eta pixka bat ondorengo urteetan horri jarraipena egin beharrekoa. Hemen Eibarren aurreko maiatzean euskaren transmisioa izeneko mintegia izan zen. Eta mintegi hortan parte hartu zuen Estitxu Garai Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta Estitxu Garai zioen bera Gordesola da. Gordesola Bilbotik 20 kilometrora dagoen herria da, egun erdadunean bukatuta dago, 1700 biztanle ditu, 123 euskaldunak eta erabilera 100%. Bea zioen, bea euskalduna izan da, eskolan, bere kuadrilakoekin, eta bea, eskolan, ereduan eskolatutakoa izan zirela, eskolan dena euskeraz ikasten zuten, baina eskolatik kanpo dena gaztelaniaz egin. Dena erderaz egin. Eta dena erderaz egin dute, eta gaur egun ere erderaz komunikatzen dira elkarrekin,
Baina, justu orain 30 urteko buelta horta iritsi dira, eta guraso izateko garaira iritsi dira, bere kuadrillako lagun horiek, eta bea kontatzen zuen nola asko eta askoa aurra izan dutenean, hasi direla euskararekin kezkatzen, hasi dira euskaltegira joaten batzuk, hasi dira hizkuntza berreskuratzen, alegia, orain arte inongo ardurarik ez duten izan euskararekin, baina orain, guraso izatzeko garaian, hasi dira arduratzen eta hizkuntza transmititu nahi, euskara transmititu nahi. Ikusi egin beharko da, hori joera orokorra da, edo estan, ondoren urtetan, horrelako. Nik ikerketa bakarra, ezagutzen dut, ingurune erdaldunetan, euskara ereduan eta ez etxean ikasitako gurasoek, seme-alabi zein hizkuntzatan hitz egiten diren aztertu duena. Suediako Dalarmar Unibertsitate Publikoan aurkeztu da ikerketa hori eta Aitor Villanueva Erandio jaiotako hizkuntzalariak egina da. Ikerketan 128 lagunekin, ikerketa 128 lagunekin egin da, eta parte hartzaileek ezaugarri batzuk bete behar zituzten. Ama hizkuntza gaztelania izatea, eskualde erdaldun batean jaio eta bizitzea, ikasketak ereduan eginak izatea eta seme-alabaren bat izatea. Parte hartzaileen 73% euskaraz hitz egiten die seme-alabei. 23% bi hizkuntzatan eta 4% besterik ez gaztelaniaz. Alegia, euskaraz eta bi hizkuntzatan egiten dutena, batu ez 96% euskaraz egiten diete seme-alabei. Ikerketa honetan datu deigarri bat ere badago. Gizonezkoen 70% euskaraz hitz egiten diete seme-alabei, bikotekidea euskalduna izan edo erdalduna izan. Baina emakumeen 95% euskara transmititzen dute etxean, bikotekidea euskalduna baldin bada. Baina euskalduna ez baldin bada, bikotekidea erdalduna baldin bada, 40% beste. Orduan, ondoren urteetan, jarraipen egin behar zaio, uste, gai garrantzitsu honi. Eta, nik ere, transmisioaren beste ikuspegia, gaur egungo ikuspegia gainditzea ere ikusten dut beharrezko ondoren urteetan. Gaur egungo transmisioaren ikuspegia, bai bada oso familiakoa, itxekoa, hori lotua daukagu, ikuspegi klasikoa, egia da Paula Casaresek, beste ikuspegi bat ekarri duela, transmisioari dagokionez, alegia aginkideen arteko transmisioa, lagunen artekoa, eskolakideen artekoa. Baina, nik uste dut, eman behar dena beste pausu bat, izan ere, transmisioa gizakiaren bizitza osoan ematen dena da, ez da bakarrik ematen haurtzaroan, haurtzaroan ikasitakoarekin ezin da, unibertsitatean klaserik eman euskeraz. Bada hor, transmisioa etengabeko bat. Jose Manuel Rodríguez hizkuntzalariak transmisioaren kontzeptu dinamikoa proposatzen du, alegia. Batetik, transmisio naturala, bai familiari eta bertuko harremasariari lotua. Transmisio kulturala, hori eskolarekin eta komunikabideekin itzaketen transmisio. Eta hirugarren transmisio bat aipatzen du, transmisio sozio-ekonomikoa. Alegia lan munduarekin lotutako transmisio. Orduan, bigarrengo erronka, transmisioaren genuke, eta hirugarrena euskarak izatean pisua irabaztea, izango genuke ondorengo urteetarako hirugarren erronka. Euskarak balio soziala irabazi dira. Eta hori oso garbi ikusten da irakaskuntzan. Alegia, derrigorrezko eskolaldian 16 urte arte, DBH arte, ikasleak 170 ditugu euskaraz, euskarazko ereduetan, euskaraz eskolatuko. Baina, lanbide heziketan, gaur egun 35.000 ikasle dute, lanbide heziketan, baina, horietatik, alderantziz, 170 gaztelaniaz ari, alegia, lan kontuetara begira jartzen ditugu gure gazteak, gaztelaniaz, ari dira. Oantxe, hasieran,
batxilergoaren ondoren, batxilergoa bukatuta, unibertsitateko autoproba bat egiten dira, eta autoproba horiek, Euskal Autonomia Erkidegoan, ustezkainaren hasieran izaten dira, eta 10.000 lagunek egin dituzte aurten, eta horietatik eguneko 70% euskeraz egin dute autoproba hori, eta lanbide heziketatik ere selektibitatea egitera 700 ikasle joan dira, baina horietatik eguneko 70% gaztelaniaz egin dute autoproba hori. Nafarroan ere, hirontan egin da, selektibitatea, unibertsitaterako 3.000 nafarrek egin dute, eta euskeraz eguneko 25 egin dute. Alegia, kopuru hori, Euskal Autonomia Erkidegoan egiten da, 30 urteko kopurua da. Alegia, esan dezakegu, Nafarroan 30 urte atzera, eta horrela irakaskuntza, 30 urteko ibilbidea beharko duela, gaur egun, eta Euskal Autonomia Erkidegoan kopurutura ikasteko. Basoa ere, hirontan egin da, iparraldean, 79 ikasle egin dute euskeraz, eta badakizue, iparraldean, ez dago aukera universitatea euskeraz ikasteko. Uste dut, bi lagunek, egualdean etorri behar dute euskeraz ikasteko. Euskal Herriko Unibertsitatean, euskeraz ikasten duten ikasleak eguneko 48 dira. Eta behin, graduko ikasketa bukatu eta graduko ikasketara pasatzen direnean, graduko ikasketen kredituen eguneko 10 besterik ez dago euskeraz. Uste duzuen, egoera zein ematen zaion garrantzia. Euskal Herriko Unibertsitatean, erdarazko graduko ikasleen artean, inkesta bat egiten dute, eta inkesta hortan hainbat aldera egiten zaizkie, lehen ikasturteko gaztei, eta D eta B ereduetako ikaslei aurra galdetzen zaio. Ikasketak D edo B ereduan egin badituzu, zergatik erabaki duzu graduan euskerazko talde batean egitea. Eta 3 aukerak nagusitzen dira. Lehendabiziko, uste dut lan merkatuan erabilgarriagoa izango dela erderaz ikastea. Eta erantzunen eguneko 50 aukeratu dut. Bigarrena, nire euskera maila ez da gradu ikasteko nahiko, eguneko 20. Eta hirugarrena, uste dut erderaz graduak kalitatea handikoa duen. Eguneko 15. Orduan, nahi baldin badugu, euskera gizartean, erdigunean jarri eta pisua hartzea, zalantzari gabe, hortarako giltza lanundua dugu. Gizakia gizaki denetik bere bizi aukerarako oinarrizko behar batzuk hase beharrean dabil eta ibili beharko du gizakiaren artean elikatu, jantzi, lo egiteko aterko antitu, semera izan, oinarrizko behar hori betetzeko beharra edo lana du eta izan du baliabide garrantzitsuena. Oinarrizko gizakiaren beharra da elikatzea, elikatu gabe hile egiten gara. Eta animaliek ere, hoxe, esateko elefanteaz ari garenez, badakizue elefanteak zenbat ordu, zenbat denbora pasatzen duen egunen elikatzen, 16 ordu pasatzen duen. Eta elefanteatik 20 kilo janari sartzen ditu urdain. Gaur egungo gizarte antolaketan ere, esna egiten dugu denboraren erdia, pasatzen dugu. Lana dugu gizakioi bizitzako urte gehien eramaten dugun jarduera. Gizakiak berezkoa duen jarduera da lana, lanaren bitartez gizakia bere ingurunera egokitzen da, eta ez bakarrik egokitu ez eta mundua eraldatzeko gaitasuna eta ahalmena garatu du gizakiak lanaren bitartez. Lanak arrazoian du oinarria, eta horrek bereizten du gizakia gainontzeko animali eta bizitien nahi. Gizarte antolaketaren jarduera garrantzitsua da, eta estatu moderno guztietako legedietan ere etortzen da, lanari etortzen zaino oinarrizko eta funtsezko
giza eskubidea dela. Eta gizakiak duintasunez bizi ahal izateko lana behar beharrezkoa du. Gaur egungo gizartean, gizarteko bizitzako lehendabiziko 25 urteak lanera begirakoak ditugu. Haurtzaroan, nerabezaro eta gaztaroan jasotako heziketa eta prestaketa guztia lan munduaren zuzenduak daude. Eta lana jarduera soziala da, eta jarduera soziala den aldetik gizon emakumeen arteko harremanak gertatzen dira lanean, eta laneko harreman horiek ere askotan eragina dute etxean, familian eta lagun artean. Estatistikoki lanean sortzen dira bikote gehien eta lagun arteko harreman asko ere lanean sortzen dira. Eta gero, jakina, bikote harreman horiek segun ze hizkuntzatan sortzen diren, gero eragina daukate etxeko hizkuntza eta lagun arteko hizkuntza. Izan ere, lan mundu euskalduntzeko dinamika eraginkorra, abian jarri ezkero eragin beti izango luke etxean, auzoan, herrian, herriko zerbitzuetan, azken batean dinamika horrek herritarren gertuko euskarazko harreman sare trikotz ekarriko du. Deustuko Unibertsitateak euskara etxean ikasi ez duten euskaldunekin egindako hiztun berria izeneko ikerketan, ingurun erradunetan euskaren harreman sareak oso ahunak diren tokietan, euskaren hiztun berri horiek euskaraz egiteko erabiltzen dituzten estrategien artean aitortzen dute euskarazko zerbitzu ematen duten banku, denda eta horrelakoetara joaten dira euskaraz egin ahal izateko. Bueno, psikologiaren arloan Maslow jaunaren piramideak, gizakiaren premiak, 5 mailetan sailkatzen ditu, eta hiztun berriak ez ditugu hizkuntzara soilik bideratu behar, baizik hiztun berriek hiztunen premietara, nahietara iritsi behar dugu euskaraz eginez. Euskara hiztun berrien premiak asetzeko bitarteko tresna bihurtzea da euskaren gizarte balioa handitzeko bidea. Gizakiak komunikazioen bidez, hizkuntzaren bidez, lortzen ditu bere behar oinarrizkoenak, behar naturalak, eta esate bateko komunikazioen bidez, hizkuntzaren bidez, asetzen den behar oinarrizkoena, hau jaio berriarena da. Hau jaio berriak hilala bizikoa du, ama duenari beroak behar oinarrizkoen berri ematea, eta orduan, lehen biziko egunetan hilabetetan negarraren bidez adierazten dizkio bere beharra, baina poliki hizkuntza garatzeko gaitasuna lortzen duen neurrian, hasten da lehen biziko ahaleginak egiten, hitz egiteko eta ahalegin horietan esan hori den lehenengo hizkuntza, lehenengo hizkuntza gehienetan ama da. Ari zuzen ere, gizakiarentzat ahoskatzeko fonemarik errazena espainikoak dira. P, L, P eta B. Eta baita A bokailuek ere. Eta hitz egiteko saiakeran, aurren ahotik irten horien diren soni horien gurasoek beren buruarekin lotzen dituzte, horregatik munduko hizkuntzetan ama da izenik unibertsalea. Hizkuntzaren erabileran, lehen mailako eragilea komunikaziorako beharra dugu. Gizatiaren historiaren sokan bizirik iraun duten hizkuntzak, gurean euskarak, hiztunen komunikazio beharretara egokitu izan dira. Hizkuntza gutxituak, hiztunek dituzten komunikazio behar guztia betetzen ez dituzten hizkuntzak dira. Beste hizkuntza batek, menderatzaileak bere komunikazio esparru eta funtzioak bere ganatu dituelako. Egoera hau, hizkuntza gutxituen eta hizkuntza menderatzaileen arteko harreman hau etengabeko elkarrekintza da, izan ere neurriak hartzen ezpaia denboran zehar hizkuntza menderatzaileak hizkuntza gutxituen komunikazio eremu eta funtzio gehiago bere ganatuko ditzake. Hizkuntza gutxitua galbide arriskoan legoke hizkuntza menderatzaileak bere komunikazio eremu eta funtzio guztiak bere ganatuta dituenean eta hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio beharretarako inongo baliorik ez duenean.
Euskararen aldeko aldaketa soziala eragin nahi badugu, euskara gizartean periferiatik erdigunera ekarri nahi badugu, bigarren hizkuntza izatetik, lehen hizkuntza izateko bidean jarri nahi badugu, azken batean euskara gizartearen ardatzean jarri nahi badugu, nahi eta ez, Euskal Herriko herritarren balio eskalan euskara garrantzia handiago irabazi behar du eta hori bide bakar batetik lortuko dugu. Euskal Herriko herritarren gizarte bizitzan komunikaziorako beharrezko eta ezinbesteko bihurtuta. Bukatzeko, hauxe da nik proposatzen dudan aurrera begirako paradigma, behar litzateke pixka bat urditik tiratuko duena eta urdi horrek bi burtu izan dituzke, irabilan aldi berean ibiliko diratekeenak, erabilera eta ezagutza, erabiliz ikasten da eta ikasiz erabiltzen da, pixka bat egoke botekidea, eta adibide batekin azaldu nahi zuet behar natural hori zer da. Ez da imposizioa da, behar naturala sortzen. Alegia, hemen, dituzue Veronika Medina eta Valeria Silva, bi neskauek orain dela hilabete batzuk azpetira etorri dira bizitzea, eta Veronika Medina Gaztela Leondik etorri da, bazekien euskara baze da, hemen Euskal Herrian, baino ez zuen uste hain zabaldua zegoenik, azpetira etorri da, azpetira toki guzitan egiten da euskeraz, eta sumatu egiten da behar hori, euskeraz egiteko behar. Valeria Silva berriz, Sao Paulotik etorri da, eta azpeitia etorri zanean, pentsatzen zuen, erderaren gaztelanien aldaera bazela. Ez zuen ulertzen bera, gaztelanien ez ari zela jendea, eta ikusi zuenean, euskera beste hizkuntza bat zela, orduan beharra sentitu dute, eta euskera ikasten hasi dira, eta euskara erabiltzen aldeko egoera sozial batean murgilduta dagoenak, nahiz eta erdaraz hobeto moldatu, ahalegina egingo du egoerak sortzen dion behar natural horretara egokitzeko eta gehiengoak duen hizkuntza jokabidera moldatuko da. Moldaketa egokitzapen hori ez du egingo nahi duelako, ez da horretarako borondatea duelako ere, baizik eta jokabide sozialaren aurka ez joateagatik. Azken batean, sistema horretan euskara erabiltzeko dagoen arau soziala zurratzeagatik eta gatazka sortzeagatik. Sistema sozial batean, gehiengoa finkatutako arau soziala ez betetzen gatazka sor dezake eta sistema sozial horren periferian baztertuta gelditzeko arriskua dago. Beraz, gure gizartetasunetik etengabeko onarpenaren integrazioen bila gabiltzan ez, egokitu egingo gara gizarte sistema finkatutako jokabidetara, baita euskeraz egiteko dagoen arau sozialetara ere. Euskaren aldeko egoera sozial batean murgilduta dagoena, nahiz eta erderaz hobeto moldatu, euskeraz egiten horitzen joango da, gaitasun eskuratzen, jarrera aldatzen, eta azken batean euskara bat erabilgarri bihurtuko zaio, izan ere praktika etengabeak ekarriko baitu hizkuntza barneratzea eta gaztasunez erabiltzea. Azkenik bukatzeko, azkeneko 5 urteetan bikain ziurtagirian, Eusko Jaurlaritzaren bikain ziurtagirian egoratzen dira eta niri naiz, Euskal Herriko hainbat enpresatan, urteko enpresa batean, eta enpresa horietan gertatu zen, ebaluazioa egiteko, bikain ziurtagiria, hizkuntzen kudeak eta hiriburuzko ziurtagiria da. 3 maila ditu, oinarrizkoa, zilarrezkoa eta horrezkoa, 2 maila eta 3 maila, eta ebaluaketa enpresan bertan egiten da. Bi egun dira eta enpresara bertaratzen dira ebaluatzaileak eta han kontraste taldeak antolatzen dira langileekin. Eta urtero bertatu izan zaigun, euskara plana martxan jarri duten enpresa horietan, kontraste taldeetan beti azaldu izan den, errepikatu izan den kontu bat, alegia. Esaten ziguten, euskara plana martxan jarri du eta aragon azaldu die, pentsatzen gure erdagun peto-petoa ziren langileak eta derrepente euskaldunak dira, euskaldun jatorrazkoa eta pentsa gurekin ganean azken 10-15 urteetan erderaz jardun dugu langile horiekin. Zer gertatu zaien langile horiek? Ez azaltzeko, euskaldun bezala ez azaltzeko enpresa hortan? Oso erresa da, azkenean da Veronikari eta pasatu zaiela. Enpresa hortara bertaratu direnean, enpresa hortako hizkuntza jokabidea, hizkuntza araua gaztelania zen eta egokitu egin dira arau hortara. Moldatu egin dira eta
erderaz egin dute, zu unibertsitatea berritan lana lortu nahian zabiltzanean jutzen zianen toki batean, enpresa batean, nahi ez duzuna da, liskarrean hastea, gatazkan hastea. Orduan, Euskaldun askori hori gertatzen zaie. Hizkuntz arau bat, jokabide bat dagoen tokira joaten direnean, egokitu eta moldatu egiten dira. Orduan, egin behar duguna da enpresa horietan arau aldatu, jokabide aldatu, eta hori ez dute egingo gazteek, gazte euskaldun hori, bezik eta hori egiteko beste bide batzuk, goitik berako bide batzuk aurkitu dut. Demora zen gabe, ez da bat gehiago da hondarrik, eta eta Patxik esan behar moduen, denbora askako gabiltze, baina, gurbet duzatuko dugu minututxo. Orduan, galdera batzuk preparatuta ekarri dodaz, baina gure godo zeuek galderarik bat inbado zuen zeuek botatzia. Finean, lasai asko zarrit. Galderarik bat? Baina, lehenengo, zuen apatxi dukia zinen esateko elefantaren kontuarekin eta eman diren horratxegatik eta asmatu duzulako nire ustez munduaren kontu horretan. Baina bizka lotuta lehenko Mikelen zerarekin izan nuke hor badaudela akats historiko batzu eta izantzekik ezin dugula begiratu herri mugimendu eta gizarte mugimenduen arteko talka hori, ez? Eta bat aipatzearen, nik esango nuke gatazka historiko horren eredu bat izan da abe eta aiparen arteko, ezta? Eta esango nuke horren ondorio direla gaur egun dauzkagun hizkuntza eskakizunak. Neko hor aldaketa sortu zen, bai ega bazegoen, baina eratorri ziren beste perfil guztiak horrek ekarri zuen ardura pertsonengan jartzea. Hau da, pertsona bera da hizkuntza berreskuratzen ardura duena eta orduan perfila errotzen baduzu. Izaten euskalduna zara eta lanpostuko betebeharrak betetzen dituzu eta nahikoa da, hori batetik. Eta bestetik, metodologian ere, izango eragin handiz. Metodologia komunikatibo nabari ezaukan nahikak, gare hartan funtzionalizazion, eta beste metodologia bat gaiden duzen, perfili begirakoa, duzen ere jendeak munduan ez zegoenak nabe horrena ekat, donde estudias, hori izen, gero estatu zuten, baina nagusik izen, geografiko nabe, gramatika gehiago ematen zen, bestea komunikazio gehiago edo poteo gehiago, ez, nik uste hor akats hori hor dagoela, eta behar dela reparazioa eta zera aitortza, onarpena, reparazio eta egingarra. Eta orain, euskalduntza jabetatzen daukagun egoera hango hautsetatik datorren basatza da, eta elefanteari abiada emateko behar beharrezkoa da, adibidez, hor tresna hori doitzea helburu horretarako. Munduan, lagundu ezatea. Gero ipatu duzu beste bat ere, ikain horrena, bada beste akats historiko bat, edo, zaitez hor bat zegoen bai izkarari zigurtari dut ziren, dikotomia horretan bizitzen gara beti ez, eta oraindik ere, hortatik edaten dut da. Bakoitzak hizkuntza anitz ditu, baina euskarak du bakarrik ditu edo hori.
nik hau dutzen dut pixka bat lehen Markenek edo Mikeldik egin duen hori diskursoan anitzaren eta bakarretanekoa eta baina ez dakit gogoeta dut atera lan hau diskurso modura nagusiki honek gaur egun erakartzen dagoen esan duzu gaur eguneko gazteak gehiagoak, transmisioa eskolan, erdarako joera daukela, ez dago guztiak ez. Horretan eragiteko, deigarri egizet, ez deigarri ez. Hor, zenbaten gabiak izan dezaken, jakina, galdez arretik erantzule izan daitekela, ez da izan behar, diskurso bakarra ez baina. Horrek, gaztengan, edo administrazioa dagoetan hainbeste langile euskaldun, baina erderaz egiteko joera, erderaz lan egiteko joera paper dengan, zen izan daiteken motivazioaren oinarria ez, edo lanera bazenean eta hori ez. Komentario bat honek edotuta, eta Fainazio Artxoagari enduta, Fainazio Artxoagaren artikularen eipamen bat irakurri dizuet, eta hor, elebakarrei buruz aritzen da, eta egia da elebakarrak 20. mendean desagertu direla, eta orain 21. mendean elebidunak desagertu dira, alegia euskaldunak eleak izango dira. Hiru, lau, eta izan hizkuntza jakingo dituzte. Baina lortu behar dugu modua euskera izatea euskaldun aktiboki euskera izatea aukeratzen duten hizkuntza edo ezin duten hizkuntza. Hori da, daukagun erronka nagusietako bat. Garrantzitsua. Jakina, lagunduak hortan lagunduko du. Nik transmisioaz hitz egin dudanean, transmisioa ez bakarrik familikoa eta eskolakoa, baizik eta transmisioa pertsonaren bizitzako aldi desberdinetan egin beharreko zerbait da, eta jakina baita landua ere. Eta nik hori ikusten dut jarraipena, alegia eskolakin egindan lan handi horrek jarraipena behar du, eta jarraipen hori lan munduan aurkitu behar du. Nik behintzat lan munduan ikusten du, jarraipen hori. Lan mundurik gabe ez dugu euskera horrela aterako. Ibiliko gea beti ezin, ibiliko gea gaur gabiltzan ezin. Oso lagu da. Lehenko diskursoen kontuarekin laguntzen aldera, nik honi dituen horrek diskurso arduratsua. Badaukagu, euskararekin ardura. Guk ez balu barra ateratzen ez duin batarako. Horrek ere, eragin dutzen duke, gazte arduratsuenan, ez duztienan. Baditulako ezabatu batzuk, badaude gazte batzuk, ezagit, eragin gobernu zanpu egoetan, izatzen dabiltzaten ardura sozialak oso nabarmena dituzten, hori sentitu ezagete, premienan, nabarmena. Baina, beste diskurso bat gehiago, katago bat duki, eta seguntzen den solazkidea, garrantzitsua da, garrantzitsua. Hene sortutu gazte bat engan, derrepente, ardura bat daukala sentitza eta ardura eskutan dala sentitza gara kasu bat. Itxesa bat duzu, hau, pankarta hau, UDPD-en jarri zuten, azkeneko korrika UDPD-en izten zen, eta UDPD-en jarri zuten. Esaldia, lehen dabiziko aldiz, Jon Sarasuaren Iztun Polisa liburuan azaldu da. Eta ez da Jon Sarasuaren esaldia, ez egiten Gulen Aresolari bat. Hora hori zaiko irakasten. Gazte hartzea. Eskerrik asko, azteko. Informazio praktiko txiki bat, bale?